gaurkoan hementxe nago ja prest Irurtzunen, eta kasu honetan Irurtzunetikan Iruñerako bidea den Eurobeloa edo Plazaola ere bai elkarrekin egiten duten ibilbidea egiteko prest nago. Antzinetik 15 bat kilometro dugu, aber nor aurkitzen duten hor barna, aber baitek laguntzen aldian edo ibilbidea ongi markatuta dagon, eta bertzerik gabe, pues, guazen pixko bat ikustera, ibilbideak zer ematen duen, aber, aditzen dut zerbait hemen, barkatu? Eso. Iepa, zu Iruña aldera ez zoaz guain hemendikan? Bai, banua Iruñera, Saraseteraino ailegatuko naiz. Sarasatetik pasatzen da, eta gero Iruñara jarraituko du bideak, Beste 10 kilometro edo jarraituko du. Pues ni hementxe nago guantxe bertan Irurtzunen gaude, badakizuen bezala, eta nire intentzioa da Iruñara joatea. Lagunduko zeniak guain Sarasateraino behintzat? Bai, noski. Bai, venga, pues guazen. Hala. Bueno, ez dizut erran, nire izena Ibai da, zure izena da? Nire izena Ismael da. Ismael, eta hemengoa zara, Irurtzuarra? Bai, Irurtzungoa naiz. Bira, eta orduan ikusten dut bizikleta ibiltzen duzula, gaina bizikleta nahiko berria ere bai ekipatua, bizikletan ibiltzeko ohitura duzu. Bai, ibiltzen gara, bai. Mendikoarekin bizikletan eta errepiko bizikletan ere bai. Biek erabiltzen ditu hemen, Irurtzunen ikusten dutenez, erranduten bezala Eurobeloa pasatzen da, hemendikan, Gipuzkoatikan hasten den ibilbide bat, lehenagoko historiak dakarren, tren horren ibilbidea erabiliz, eta suposatzen dut, zuok ere bai ibili izan duzuela, erabiltzen duzuela, edo igual gehiago txikitan edo horrela, ez? Txikitan ez zegoen oso konponduta, orain urte batzuk atzera konpondu egin dute nahiko. Bai, egia da ikusi dutela barkatu, baina ikusi dutela nahiko ibilbide, zorua nahiko mantendua eta hori dena, ez? Bai, oso ongi dago orain. Eta ere, konpontzen lanak egiten dituzte zerbait apurtzen denean ere bai, eta oso polita da ere. Eta zu bizikleta noiztikan ibiltzen zara bizikletan edo betitikan ibili zara edo berandu hasi zara edo... Nik bizikleta umean nintzenean, eta gero, pues... belauneko mina izan nuen eta gomendatu zidaten bizikleta zastea. Eta badara 12 urte edo ibiltzen naizela. Bale. Bueno, urte batzuk asko, beste batzuk gutxiago. Eta erranduzu, bai mendiko bizikleta eta bai errepidekoa, ez? Biak erabiltzen dituzu. Bai, orain gehiago ibiltzen ari naiz errepideko bizikletarekin. Hemen badago talde bat o grupeta nahi duzun moduan, eta jende desente joaten gara. Eta egiten dugu WhatsAppez quedada, lauterritan Iturrian, eta agertzen da, 5, 10, 20, berdin da. Hemen aukera duzu ere bai, ez? Errepideko bizikletarekin, hor hurbil duzue Basaburua ingurua ere bai, ez pixkat ere bai, lasaiago ibiltzeko, ez da igual. Askotan egiten dugu hori, Ultzamako buelta egiten diogu, eta hori Basaburua zeharkatu, Ultzama, eta bueltatu dira 50 kilometro gutxi gora bera. Zeongi. Eta gero beste aukera asko ere daude. Igo daude Portuak, San Miguel daukagu, aukera baukazuela, Goñi, daude asko. Erarte, agur. Aukera daukazu ere bai, Bueno, eta guantxe bertan ari gara egiten errandugu, ez? Eurobeloa eta Plazaola, aldiz, elkarrekin ibilbide berdina mantentzen dute, ez? Plazaola eta Eurobeloa aprobetxatu dute Plazaolako ibilbide bezala, ez? Egiteko. Bai. Hori da, Plazaolako bidea bazegoen egina, baina ez dena konponduta, baina ja konpondute hor aurrean pasatuko dugun zubi bat, konpondu dute, atzerago latasaldean beste zubi bat bota zuela bolde batek, eta dago nahiko ongi orain pasatzeko. Eta zuk, guain adibidez, hemendikan Iruñarako zatia, ze ezaugarri ditu, ze distantzia, ze aurkituko dut, dena aldapa da, zelaia da, nola da ibilbidea? Iruñera 15 bat kilometro daude, Iruñera llegatzen da Berriobeittira. Bale. Sarreran, ez? Iruñan sarrera. Eta da nahiko laua, baina badaude bi maldatxo potenteak. Ostras! Orain ari gara llegatzen batera. Me katxiz, bale. Da motza,
baina, bueno. Bai, bueno, jarriko zara zu antzinean eta ni jarriko naiz arrueda eta berri gotzen dugun. Bai, egoko gara, ja, lasai egoko gara. Gero horrerago badago beste malda bat potenteago Sarasa eta Arize artean. Eta da oso dauka malda pila. Eta zuk ohitura izan duzu hemen Plazaolako bide hau egiteko edo gehiago lehenago gaztetxoago zinenean edo? Bai, egina daukat dena. Dena? Bai, egin nuen, zatika neukan egina, Leizaraino eta horrela, baina egun batean esan nuen, venga, hartu nuen bizikleta, Andoaineraino eta bueltatu egun berean. Jo, osa, joan zinen, Irurtzunetik Andoainera, bai, pintxo bat hartu eta buelta. Zenbat kilometro ateri zitzaizun? 107 edo horrela uste dut. Ostra! Izugarria, bai. Oso polita gainera, ez? Oso polita. Bueno. Egia da, ikusten dela dena dagoela, aldi oro dagoela dena mantendua, berritua bezala dagoela. Bai, oso txukun dago. Txukun, bai. Bueno, ostras, lehendabiziko aldapa, malda. Jo, Bueno, ze herri zuk erran duzu, Sarasaten, ez, geldituko zarela? Bai. Zenbat distantzia daukagu Irurtzunetik araño? Sarasateraino 5 kilometro daude. Malda hauekin? Lehenengo 500 metroa gora, eta gero ja pizkat bera, eta gero ja nahiko laua. Egia da hemen aldi oro ez duzu antzemango, baino errepide autobia, ez nazionala. Ez, nazionala. Nazional parean joaten gara. Hori da. Bueno, pues, hemen txeioak igara biek, Ismael eta biek, eskerrak arrabatu duten Irurtzunen, bertako norbaitere bide hau erakusteko neri, eta bertzelako lasterketatan parte hartu izan duzu, bai errepidekotan edo mendikotan? Bai, parte hartzen dut oraindik. Egiten dut urtero, saiatzen ez egiten peluso, mendikoa eta errepidekoa, eta gero nire emaztea otxagaikoa da eta egiten dugu ere bai irati estrem. Irati estrem, ere bai mendikoa eta errepidekoa. La pelusok ere bai dauka biek? Mendikoa eta errepidekoa? Bai, badauka biak, baina joan den urtean euriarengatik ezin izan zen egin. Lokatza gehiago zegoelako eta pentsatu zuten ez egitea. Jo, hau da bigarren aldapa. Bai, ez, hau da lehenengo oraindik, ez dugu bukatu, Ai, ama. Bueno, erran duzu 15 kilometro dira Iruñara, ez? Bai. Bueno, 15 kilometro egingo ditugu. Dena broma da. Venga. La peluso gainera da, Irurtzungo lasterketa bat, ez? Bai. Hasi zen orain dela ezakit 5 urte edo... Agian batzuk gehiago, ez nahi gogoratzen, bai. Eta etortzen da jente desente, Bai, ez? Joan den urtean uste dut errepidekoan 1500 edo. Ostras, orduan erakartzen du, ez? Jende pila bat. Bai, claro, azkenean Iruñetik oso gertu dago eta buelta oso polita da. Zuek ez duzu ikusten, baina guain ikusten da hemen bidea nola den, eta hemen arna sartzeko bidea interesgarria. Hau ez da aldera txarrago, Bai. Ben malda asko. Soinua, nire bizikleta. Eta gero, hemen Euskal Herritik kanpo, parte hartu izan duzu bertzelako lasterketatan edo horrela? Ez, nik ez. Zuk ez? Nik ez. Ja, hori ja da... Nik umeak dazkat eta ez dago denbora. Ez dago denborarik, suposatzen du entrenamendua ere bai, ez? Lasterketa bat egiteko joan barzara asteburu osoa eta... Hori da. Eta zaila da. Eta gero ere bai prestatua ere bai, eta horrek suposatzen du entrenamendua egitea eta... Nahiko da egitzen garela astean zehar zerbait. Ja, hori egia da bai. Hori egia da. Saiatzen gara astero ibiltzen. Eta alternatzen duzute karretera eta mendia edo gehiago igual karreteratik? Orain karretera gehiago. Orain karretera.
Lehen izan nuen denboraldi bat, hau erosi nuenean, bakarrik mendikoa. Baina Irurtzunen mendiko bizikleta jende gutxiago ibiltzen du. Bai. Bueno, hau bai, Bai, hobeto. Samar nuen. Venga, hola bai, arna sartzeko, jode. Hemen oso ongi dago ere bai, umeekin ibiltzeko. Baitare. Eta nahiko lasaia. Entzuekin nabaritzen duzue, batez ere igual udaran, bideo honengatikan, kanpoko jendea, batez ere familiarrak eta etortzen direla Irurtzunera. Bai, ikusten da jendea. Bai, ez? Ikusten da ere bai, Europako jendea, familia osoa etortzen direla. Bai, Eta egiten dute Eurovelo, ez dakit zenbat kilometro dituzte, baina joan den urtean egon nintzen Norvegiako batzukin. Eta umeak 5 urte eta 7 urte zezkaten. Eta bizikletan joaten ziren. Ja, hori du ona, ez? Azkenean da Europako sare bat, elkartzen duena Europa, kasu honetan gero sartzen da Euskal Herritik, hemen inguruan, Basaburuatik etortzen da, zati batzuk ere errepidez egiten dela, ez? Baina nik uste dut jartzen dutela kotxe gutxi pasatzen diren errepideak. Errepideak, ja. Uste dut. Bai. Zeren dira portuak... Claro. Hor daukagu Bidasoatik onat egiten den lotura da, Orokietatik, eta hor dena errepidez egiten da. Bai. Bueno, egia da, kenduta malda txiki horiek, ze malda txikiak dira. Horren da nahiko laua. Hau da, eramangarria, eta ikusten da hemen ere, udaran ere, sekulako, ez dakit, gozada bat, hemen hola ibiltzea. Seguro nago udan ere bai, hemen oinez ibiltzen den jendia edo korrikare egongo dela. Hori esan behar nuen, kontu izan behar da jendearekin, zeren joaten dira ibiltzen edo txakurrekin eta batzutan ez dute entzuten. Eta zuzuaz bizikletan eta zaituzten zuten, orduan kontu handiz. Ja. Hemen badakizu, tunelik edo zerbait ere aurkituko dugun? Hemen orain ez, hemen pixkat aurrerago pasako gara zubi handi batetatik. Zegoen apurtuta eta konpondu zuten egin dela 4-5 urte. Bida. Eta apurtuz egintzen eguraldean gatik edo horrela? Ez dakit. Ea zarra zegoen eta... Igual zar berritu dute. Eta mantentze lanak ez zituen izango, kontuz, Bai. Bueno, La Peluso eta dena, Jarri zioten esia zubiari ere bai, eta orduan pasa daiteke jendea lehen ez daukan, ez da esia, ez da ez erren. Nahiko arriskutsua zegoen. Bira, hor igual ikusten dut ez, hor antzinean dago. Da, luzea, agian 1 metro edo gehiago izango du. Bueno, eta hemen Urbillintze herri daukagu orain, ja Sarasate hori edo? Ez, hemen ezkerraldean daukagu Gulina. Hor ez duzu ikusten, baina horra. Eta pixkat aurrerago dago Larunbe, sartuago dago. Eta ondotik pasatzen gara Sarasate. Eta aurrerago ja Erize, Sarasa, Oteiza, Gainezka. Bueno, ez aukera polita ematen duen, lotzeko Andoainetik. Bueno, uste dut gaur egun ere, ja Donostitik lotuta dagoela. Donostitik Iruña daño. Hala, hemen eskuin, ez? Ez. Bai, eskuin. Eskuinetik, ez? Bai, zubi gainetik, bai. Hemen daukagu kartel pila bat, Sarasa 6,1 kilometro, ongi. Eta hemen ere badago La Pelusoko kartela, zu. Daukate kendu gabe. Solastu dugu La Pelusori buruz eta... Azuta kendu gabe. Eta hortxe. Eta suposatu dut bideo hori izango dela La Peluso baino errepideko... Ez, mendikoa, bai. Mendikoa, ez? Bai, pasatzen da Larunbetik eta igotzen da mendi horretan ikusten duzu ezkerraldean. Hor igotzen da. Dago ermita bat ere bai. Eta gero Muskiz aldera. Eta zubi hau erran duzu berritze, guain berritu dutela, ez? Zegoen alde bat erorita dena. Jarri zioten harria, gero hormigoia eta gero esia. Ongi. Bueno, pues hortxe bagutzi hemen poiki egiarran hasierako maldak kenduta, bertze guztia nahiko eramangarria dela. Así que ongi, vale. Bueno, ere Irurtzunen ikusten da, jende asko etortzen dela, batez ere jende heldua. Bai. Orain daude bateriako bizikletak. Baitare. Eta daude pila bat, orduan etortzen da Iruñatik Irurtzunera, hartzen dute pintxo bat eta buelta. Eta buelta. Bai, egiten dute asko. Grupeta pila, astean zehar egoten dira. Horrelako gauzak ere bai, azkenean ere,
ekonomiare sustatze dute eta ibiltzen dire hola azkenean ere, kasu honetan Irurtzunentzako ere, ona da, holako zerbait ere egokitua egotea bisitariak hurbiltzeko eta gero ere bai hor, hasi dugun gune horretan, ikusi dut ere autokarabanentzako eta parkin bat dagoela. Hor ere bizikletak konpontzeko ere postutxo bat ere dago. Hori da. Hor Irurtzunek ere badauka olako bizikleta denda edo tailerren bat edo, badakizu? Ez dauka. Ez dauka, Ez dauka. Ostras. Gertu daukagu eguarta erakilen harri harrietarena, eta asko joaten gara, beste batzuk Iruñera, eta beste batzuk etxean konpondu. Ostras, ja. Bueno, behintzat hor dago postutxo bat, ez? Bai, badago. Norbaitek ere... Bai, larrialdi baterako dago oso ongi. Zerbait ere gertatzen bada zaizu? Gurpila betetzeko edo zerbait konpontzeko. Ere bai badauka ura bizikleta garbitzeko. Eta ongi dago. Hor dago prestatua ja, ez? Mai batzuk, ameketako hartzeko edo zerbait. Bisitariak ekartzeko, azkenean egokitzen balen baduzu leku eroso bat, azkenean hurbilduko zaizu, jendea, kanpotik, eta azkenean egia da kune paregabea polita dela, Irurtzuneko Biaizpe hori, así que, bueno, interesgarria, egia erran. Jari gara llegatzen zara esatera, Ya está, ze abudo. Horrela bai, nik uste dut azkenean zure konpainiagatik eskerrak bertzela. Ja, ez diozu eman pedalei, ez? Ez, Eta nabaritzen, oze? Hasieran bai, Hasiera aldapa hori. Orain etorriko zaizu malda bat zugarria. Bale. Hau da, Sarasate eta gero. Bai, Sarasate eta gero, Eriz eta Sarasartean. Bueno, pues, a ver. Gaur ere guraldia ona tokatu zaigu, pixkot freskillo, baina, bueno, euria benpinez. Goizean egon da euria, baina orain neko ongi. Tokatzen hemen bai. Bai, hemen. Hau da, herria? Bai, Sarasate. Mira, txikia. Bai, txikia. Zenbat biztanle ditu, biztanle? Ezakit, agen ez da llegatzen. Ja, igual. Zuek ez dut ikusten, baina igual erakutsiko dizu. Bueno, ezakit pasatzen da erdi... Ez, orain zarkatzen dugu hemen eta geltzen da ezkerraldean. Bale. Baina llegatzen garela hor, gasolindegia dago hor aurrean. Eta zu ja, utziko nauzu hor, ezta? Bai, ni ja neke nago ja. Zu ja nekatuta, ez? Bai. Eta ni orainik Iruñeraino. Ja, bueltan, dutxa. Ongi. Ongi. Bueno, pues joango gara gasolindegiraino. Bai. Eta despedituko nahi zuretaz. Hori da. Eta, pues ikusten zaitu da noizbait ere, ez dakit, La Pelusoko ze parte hartzen duzu La Peluson, ez? Bai, zu hartuko duzu, ez dakit. Saiatu. Pixkat entrenatu beharko dut. Bueno. La Pelusora. Mantxo eginda. Bai. Hori noiz egiten da? Noiz antolatzen dute, badakizu? Rapatu nauzu. Bale, pues hor nik izango dut. Hor uste dut... Errepidekoa da maiatzak 10, uste dut. Maiatzaren hasieran. 10-ak. Eta gero bestea irailean... Osea, ez da egiten ekitaldi berdinean, ez? Ez, irabi. Bale. Beste antolakuntza da oso zaila, mendikoa eta errepidekoa. Claro. Ez batzu erabiltzen ibilbide berdinak. Ja, bai. Kontuz orain, Bai, ostras. Men errepidea gurutzatu behar da. Hor dago, men. Tira antzinago. Bueno, pues, Ismael, nik segituko antzinera. Zurekin hemen geldituko naiz. Eskerrik asko laguntzagatik. Zergatik. Eta, bueno, pues, pixka bat ere bai, Irurtzuneko norbaiten ikuspuntua ere bai, zer suposatzen duen zuentzako ere plaza hola eta eurobeloa erranduzun bezala, hurbiltzen dela kanpoko jendia, atzerriko jendia, eta horrek ere bai, herria ere ezagutu, baiara, eta bertako ekonomia ere bai laguntzen duela. Así que, bueno, nik segituko dut antzinera, Iruñaraino. Ismael, eskerrik asko. Ondo segi, Bai, eta, bueno, ikusiko dugu elkar, La Peluson, eta errango dizut, zer moduz eman zaiten hau.
Así que ongi segi eta, bueno, guain ja itxera joan eta dutxatu goxo, bale? Ondo segi. Venga, eskerrik asko, gero arte. Hala, guazen, antzinera, eta ber, zer espero zaiten horretan guazen, eta segitu nerekin. Hor, guantxe lortu dut arazoak izan jut kamararekin, baina guantxe Sarasa pasatu berri dut, eta guain ikusi nahiko nuke karteltxo bat ikusteko aber zenbat gelditzen zaiteen Iruñaraino edo Iruña sarreraino. Bira, hemen ikuste dut. Gelditu behar naiz kartel honetan. Aber zerraten duen. Aber. Bale, hor ikusten da, batzen du. Cañada Real de las provincias, Plazaola Naturbidea, Aristregi 2,9, Añezkar 1,3. Iruñaren berri ez dugu, así que guazen antzinera, eta ikusiko dugu, aber, antzinago Iruña agertzen den edo ez. Aber, hemen badugu aldapa bat, aldapa handia. Be, 8, 8. Euneko 8. Egia da, nahiko mantendua dagoela, berria dena. Ai, ama, guazen. Bueno, pixkot labur bilduz, guainikan ez gara aietzen, baina hor ikusten dugu urrunean Iruña. Hori da, rekta luzea. Lehenagoko, edo nazionala, Iruñera joaten dena. Hasieran aldapa, gero Maldabeki zelaiakin. Eta gero aldapatxoak eta guain ere Maldakin. Nahiko lasaia bidea. Iruña ikusten dut urrunean, ja. Aber ikusten duten kartelen bat. Bizkote referentzia izateko, egia da zati hau eramangarria dela guztiz. Hor kartel bat ikusten dut uste dut urrunean. Aldi oro nazionalarekin paralelo. Lehenagoko autobia egin baino lehenagoko karretera. Kartela, seguraski edo karretera gurutzatzeko edo errepide gurutzea, bide gurutzea. Kilometro 47. Hau nondik izango da, Andoainetik. Gelditu hemen, hemen ikusten mama duzue. Hor ikusten duzue, seinalean azpian, ezkerrean ikono bat, Europako
izartxoekin, eta gero bizikleta eta norabidea, ez? Así que hori da, Plaza Olako bidea eta Eurobeloa elkarrekin. Hori da, egon garena orain arte, esplikatzen, azaltzen. Karretera gurutzatu, eta jarraitu, eta han urrunean, segurazki izango da ja gure helburua. Zalantzak ditut, Berrio Suso, Berrio Plano, egiarran ez dakit. Ez dakit. Mira, pertsona bat. Opa. Bira, eta han urrunean ere bai, eta guain ikusten ez dakit antzematen duzuen, baino hemen rekta luzea. Hemen ere bai, bira, hemen badugu kartela. Añezkar Zabaldika. Hori ja luzegia. Bira, ikusi, guazen ikustera. Bira, dugu Oteizan, atxeden gunea. Eta seguramente, hemen, bira, guainera kutsiko dizuet. Badago banko batzuk, kartel bat, deskansua egiteko, eta gero gerre bat, gerre 220 Iruñakoa. Hau bizikletak guzteko lekua, hemen. Ongi, eta gerrea. Leku nahiko lasaia, eta familiakin etortzen baldin bazarete, aukera paregabea, ez? Hementxe, deskansatzeko, ala guazen. Egiarran espero nuen bertze kartelan bat edo zerbait horrela baino. Eta hemen ezkerrera. Etorri garen bide berdinetik. Eta rekta luzea. Luzea. Berriro karretera gurutzatzea uste dut. Bai. Eta adibidez, Zabaldika baino hori ez da, hori ja da oinezkoentzako ibilbidea. Pues bira zera raro, hau bai ez nuela espero, seguramente naiz eta oinezkoentzako bidea elkarbanatu, bai Plaza Ola, Eurobelo eta gerre 220. Egiarran, zati honetan, ez dutela hainbertzeko informazio kartelik harrapatzen. Orduan ez dakit. Adibidez, Leitzaldean hor inguruan, adibidez hor aurkitu izan dut kartel pila bat, eta aldi oro informatuta zaude. Baina hemen ez dakit.
Haupa. Ui ba. Pixko loz egon txakurra. A ber ba. Paiariain. Tramo tráfico compartido. Hor herritxo batera haietzen ari naiz. Aber hau den ere bukaerako helburua. Ostra, badugu malda batan antzinen, Malda berrituta. Berrituta bai. Bai, malda handia, Eta arkua. Ze polita. Uste dut. Kartelik edo. Bira, adibidez hemen, GR 220 desbideratzen da. Binon Plazaolako kartelak antzinera segitze dute. Hoi da. Hau da Ismaelek aipatu digun arkua. Aber zenbateko portzentaia daukan. Asmatuko dut, lehenago mion gehiago. Lehenago jartzen zuen 8. Hau igual 9 edo 10. Ostras! Bale, 16. Bale. 16ko portzentaia. Bukaera emateko. Venga. Berritua, Txutik. Arkua. Hau ba. Hala. Igual haietu nahiz ja gaurko helburura. A ver. Suposatze dut zuzen dela, A ber, kartelik harrapatzen duten. A ber, hemen kartela. Hori da. Hau da nik faltan bota dutena, bira berri osuz hori da. Eta Iruña 6 kilometro. Hau da nik bota dutena faltan. Igual bidean zehar, igual espero dut karteltxo hau, kartel hau egotea. Eta guantxe konturatu naiz hor badagoela bertze kartel bat. Plazaolari buruz. Eta... A ber... Hoi da, Via Verde Plazaolaren bide berdea gehi Eurovelo. Ikusiko duzu orain. Hori da. Hoi da. Erran dugun bezala koinziditzen du. Batez ere, hoi da, Leitzaldea eta, bueno, Orokietatik Latasaraino, hor heldu da Euroveloa eta gero ja behin Latasan koinziditzen du ja bide berdea. Hemen ikusten dugu ongi, nik erraten ari naizena. Euroveloa da, Baionatik heldu dena, Baztan Bidasoako zonaldea, Bidasoa batez ere, eta gero berdez ikusten duzuena, hori da, Andoainetik heldu dena Plazaola, eta gero ja Latasan elkarrekin.
Sarasa egin dugu, eta gero, pues, kasi Iruñara jetu gara. Bueno, hortxe kartela uzten dut eta abitzen naiz, bino badut zalantza bat, eta ikusi dut kartel batean, karretera, bueno, dagola obratan. A ber, espetu, galdetu behar dut hor, antzinin, badago norbait, barkatu. Bai. Bai, erran. Galdera bat, ikusi dut, hemendikan joaten da Plazaolako bidea eta Eurobeloa Iruñara. Bai, hoi da. Eta ikusi dut hor, badagola kartel bat, obratan hori pasatzen alda edo itxita dago. Ke ba, itxita dago. Bale. Bai, obratan daude. Ah, bale. Bai, Ah, bale. Osea, egondu da idekia, baino egin dute itxi orain, ez? Bai, hoi da. Bale, pues nada, eskerrik asko orduan, Venga, gero arte. Hala, pues hor mutikorreri galdetu diot. Bueno, pues orduan gaurko etapa hemen utziko dut, Irurtzunen hasi gara, eskerrak eman Ismaeleri laguntzagatikan Sarasateraino, eta guaietu gara hemen Berriozuzora. Eta hemen utziko dugu gaurko etapa, 16 bat kilometro dola izan dugu honat. Labur bilduz etapa izan du da nahiko hasieran bai aldapa txiki bat egondu da. Gero jeitsiera punto bat, eta azkeneko zatia agitzera mangarria izan du da. Eta nahiko lurra berritua eta mantendua. Así que gaurko etapa espero dut gustatzea, eskerrak eman Ismaeleri emandako laguntzagatik eta azalpenagatik, así que guk hemen utziko dugu gaurko etapa, espero dut hortxe gustoko izatea eta bertze etapa batean ikusiko dugu elkar, así que ongi segi, gero arte. Gobierno de Navarra. Nafarroako gobernua.